Kaixo ekipo, zelan gauz, ongi etorri berriz ere Egiptora. Bagoaz, urrengo klasearekin. Toxicidad fuera, mala vibra fuera. No te hago gracia, te doy la mano. Déjame tranquilo, de verdad. Quiero estar con mi gente viendo a Oscar cocinar salmón, jugar a la Us y dormir tranquilo. Kaixo ekipo, ongi etorri eta gaur berriz ere Egiptori buruz hitz egingo dugu, ezta? Ikusten duzuen eran, hor dago egipziar bat, lurrak ureztatzen, eta erabiltzen duen tresna hori sadufa bat da, bale? Sarufa azken finean ura soroetara bideratzeko erabiltzen zen, baina orain goazen Nilo ibaia ezagutzera. Nilo bigarren munduko ibairik luzeena da, Amazonas ibaiaren atzetik, baina zergaitik da hain garrantzitsua Nilo ibaia? Ba urtero Niloren emaria aldatu egiten zen euriaren gaitik. Eta emaria asko handitzean, lur asko, urez eta lokatzez estalita geratzen ziren. Hauek lur beltzak ziren, nekazaritzarako oso emankorrak. Bestalde, lur gorriak basamortuko lurrak dira. Eta hor, ez dago ia landarerik, ez da animaliarik ere. Horretaz gain, merkataritzarako erabiltzen zen, ontzien errepide bat bezala. Faraoiak Egiptoko erregeak ziren eta jainko bizidun moduan tratatzen zituzten. Kleopatra izan zen ezagunetariko bat, eta faraoi izatez gain, diplomatiko, itsas komandante, hizkuntzalari eta idazle bebai izan zen. Beste faraoi oso ezagun bat Tutankamon da, ezta? Bere hilobia oso egoera honean aurkitu zen, eta baltzenekien faraoi izan zela 9 urterekin. Egipziarrak hil eta geroko bizitzan sinesten zuten. Beraz, garrantzi handia ematen zioten momifikazio prozesuari. Balsamatzaileek gorputza garbitu eta barne organoak ateratzen zituzten ez usteltzeko. Bihotza ez ezik hori bai. Loturez biltzen zuten eta belar usaindunak jartzen ziren. Azkenik, gorpua luxuzko sarkofago batetan gordetzen zuten. Sarkofagoaren goiko aldeak hildakoaren ezaugarri fisikoak erakusten zituen, eta bizitza berrirako behar izango zituen gauza guztiak uzten ziren. Janariak, jantziak, bitxiak eta abar. Askotan entzun dugu piramidei buruz hitz egiten, baina baltzenekien faraoientzako egiten ziren hilobi erraldoiak izaten zirela, bai. Milaka langilek urteetan zehar lan egiten zuten piramide hauek eraikitzeko. Euren barnekaldean pasabide eta ganbara eta trampa ezberdinak egoten ziren, eta piramide garrantzitsuenak gizako piramideak dira. Hau da, Keops, Kefren eta Mikerinos. Bueno, ekipo, espero dut gustoko izana, ze ni izerditan nago eta... Orain, asko hobeto. Ze bero! ¡Abduzkan!